garaionenak. Azken finean gizaki hutsak gara. Barearen ostean datorrekaitza. Uda berririk ez guretzat. Denborak aurrera etengabila. Ta orain ezin eutsi izan ginana. Rutinaren morroiak bihurtu gara. Laztana lehen baino lehen aska gaitezan. Bai zindagizut, ez dizudala inoiz gezurrik esan eta zaude ziur, ezin izango zaitu dalaztu inoiz. Aitortzen dut, izan zarela nebizitzaren onena, baina orain maitia lehen baino lehen askan gaitezan. Egun on denoi, Aitor Mena kantuarekin eman diogu hasiera gaurko ekitaldiari, eta ezer baino lehen gaur gurekin egongo diren artista pare hau aurkeztu nahi dizkizuet. Ainara Ortega eta Iñaki Salvador. Txalo bere bat, mesedez. Ongi etorri, 30. Donostiako Koldo Mitxelena sari banaketa honetara. Hau da, literatura lehiaketaren sariak banatzen diren ekitaldi honetara. Honen bidez, zuen irakurtzeko eta idazteko zaletasuna bultzatu nahi da. Gure asmoa, marrazkiz, literaturaz, bertsoz eta musikaz osatutako ekitaldi poetikoa egitea da. Eta, horretarako, irabazleen lanak entzuteko, ikusteko eta gozatzeko aukera izango dugu. Eta hasteko gaur, aurten, epaimailan egon diren 6 kideak aurkeztu nahi dizkizuet. Harritzagun txalo bero batekin, Iñaki Meartearen Amakin komikigilea, Arantxa Urreta Bizkaia idazlea, uste dut ez dela iritsi oraindik, baina etorriko da, Ignacio Mujika idazlea, Ana Malagon idazlea, Beñat Gaztelumendi bertsolaria eta Yolanda Arrieta idazlea. Eskerrik asko gaur gurekin egoteagatik. Aurten, 255 komiki, 88 olerki, iaz 43. 208 ipuin, 58 bertso eta 54 mikroipuin jaso dira. Guztira, 1053 lan jaso dira. 19 saritu izan ditugu aurten eta saritu ez gain, 43 aipamen berezi egon dira. Epaimaiari asko gustatu zaizkion lanak izan direlako. Eta, orain bai, hemen dauzkagu gurekin gure gaurko protagonista. Karritzagun txalo bero batekin.
Eskerrik asko udal txistularien bandari. Eta ekitaldiari behar bezalako hasiera emateko Euskarako zinegotzia den Miren Azkarate gurekin dugu. Aurrera Miren, zuria da hitza. Eskerrik asko. Egun on guztioi eta ongi etorririk beroena Donostiako udaleko pleno areto honetara. Jendetza etorri zarete gainera, zorionez urtez urte, jende gehiago ikusten dugu pleno areto hau betetzen. Badakit gehienok emozionatuta eta oso pozik zaudetela eta ez da gutxiagotarako, baduzue hemen, ez dakit semea, alaba, biloba, hiloba, lengusu edo lengusinaren bat saritua izan dena. Nik batez ere eskerrak emateko eta animatzeko erabili nahi ditut hitz hauek. Badira, 30 urte, Koldo Mitxelena sariak sortu zirenetik, eta hamarkada betetzen denean badirudi horrela zerbait biribila izaten dela. Zuek pentsa, orain dela 30 urte, hemen zuen lekuan zeuden haiek, gaur zenbat urte izango dituzten. Pertsona helduak izango dira, batzuk seme-alabak izango dituzte, ez dakit zer egingo zuten, baina espero dut orain dela 30 urtekoak, 29 urtekoak, 28 urtekoak, eta zuek aurrerantzean ere, beste 30 urtean, 40 urtean jarraituko duzuela idazten, batez ere jarraituko duzuela irakurtzen eta literaturaz gozatzen. Eta horretarako, ezinbestekoa izaten da, familiaren laguntza eta konplizetasuna, eskolen laguntza eta konplizetasuna, eta epaimai bat preste egotea lanak irakurtzeko, hautaketa lan bat egiteko, eta sari banaketa ekitaldia etortzen danean, hitz goxoak izan eta animoak emateko ere bai. Beraz, guztiei eskerrak eman edizkitzuet, guztien beharra dagoelako hemen azken batean udalak gauzak antolatzen laguntzen du, nahi baldin baduzue zirikatzaile lana egiten du, baina benetako protagonistak eta eragileak, gurasoak, familiak, eskolak eta epaimaikoak zerate. Eta nola ez protagonistarik handienak zuek. Bihotzez, zorionak eta segi aurrerantzean ere, idazten, bertsotan, komiki gintzan nahi duzuenean, baina batez ere segi irakurtzen. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Miren. Zeri mesedez. Eskerrik asko, Miren, zure hitzengatik. Koldo Mitxelena lehiaketan, komikiak, olerkiak, ipuinak, bertsoak eta aurten laugarren aldiz mikroipuinak ditugu. Divertigarriak, sakonak, erromantikoak, tristeak edo eta misterioz betetako kontakizunak dira. Eta orain bai, has gaitezen sari banaketarekin. Olerkiekin hasiko gara. Aurten olerkian 4 saritu dauzkagu, C, D eta F kategorietan. C kategorian, 10-12 urte, Axular Lizeotik, Martin Arzeluz Ormaetxe musika izeneko olerkiarekin. Aurrera! Biola, biolina, oean neska pinpirina. Gitarra, bateria, trumoiaren abestia, tromboia, trompeta, birikak airez beteta, xilofonoa, pianoa, eskuetan dudan soinua, arpa, gaita, zeruan dut aita. Zagolira, Martin. Zure, momentu bat. Martin, lehenengo aldia aurkeztu zarela? Bai. Eta, zemuzko esperientzia? Onda. Ondo? Asko kostatu zitzaizun idaztea edo... Ez. Mutil azkarra zehaz bordun, ez? Bai, esan, bai. Bai. Eseri, eskerrik asko, Martin. D kategorian, 14 urte, Irati Oskoz Egiguren, Arantzazuko 10 ikastetxetik Ekilorea izeneko olerkiarekin. Aurrera. Ez duzu inoiz niratze aldean begiratzen. Petalo dizdiratxu eta deren itxaropean nean zatoz. Eztiaren bila, erde maltzurra.
Munduko denbora, edo beto sanda, nire denbora eten zenuen, eta horrekin bat, kolorea galtzen joan nintzen, kuadroen pinturak bezala denboran zehar. Pentsatzen nuena, baina asko azkarrago etorri zinen, lainorik gabeko egun batean, hainbeste desio nuen goizeko eguzki argitsuarekin. Agortu egin ninduzun, eta nik, zuritz egin nizun bezain pronto, akabo nire bizitzan ikusiko nituen azken eguzkizpiak. Beti esan zenidan, ez usteko leku batera eramango ninduzula, zu bezalako beste hainbesterekin. Gezurrak bota eta nire buruarekin akabatzeko urtanta bakarra falta zen, nik dena sinistea. Hori dena, beti pentsatu duzulako beste alde batera begiratzen nuela. Irati, oso ondo idatzita dago eta oso sakona da, zertan inspiratu zara idazteko? Prozesua... nik uste dara, prozesua pertsona bat beste batean lotua daunean, prozesu hori nola bukatzen duen pertsona hori alde batea uztea eta nola sentitzen da, eta hola, ez dakit. Oso ondo, earki, eskerrik asko. D kategorian, 16 urte, Santo Tomas Lizeotik, Maitane Iturrioz Rezola, pertsona indartsuen garaipena izeneko olerkiarekin. Triste, baina aldi berean pozik, bihotza bero, burua argi eta zainak bizirik dituztelako, soilik bizirik daudelako, bizirik dauden enean bizirik daudelako. Inoiz utzi behar gaituzela errepikatzen digute, behin eta berriz. Beraien azken eguna gaurkoa izan daitekela esanaraziz, behin eta berriz. Eta orain, nik errepikatzen diot neure buruari, behin eta berriz, eroioiek ez direla inoiz gure gandik joango, bere harima dagoen tokian, bereek ere badaudelako. Behin eta berriz, betirako. Maitane, gaixorik dauden pertsonei eskainetako idatzioa da, edo omenaldi bat agian, nondik etorri zaizu ideia, zergatik? Bai, bueno, Urbildu pixka, mesedez. Bueno, ezagutzen dut kanta bat, euskal talde batena, eta, bueno, handik etorri zitzaidan ideia edo inspirazio hori, eta, bueno, hortik idazten hasi nintzen, da... Zorionak, oso lan polita, eskerrik asko, xeri, mesedez. F kategorian, 18 urte, Santo Tomas Lizeotik, Xabier Ormazabal Inurrategi ikuspuntuak izeneko olerkiarekin irabazi du, txalo bat merezi du, baina ez datorri, bere gurasoak edo senideren bat edo etorri da uste dut, eta gero jasoko du saria. Baina bere txaloa merezi du, aurrera. Ez datorre ezin izan duelako, eta zorion du gure partez mesedez. Eta orain, nik kantu bat entzungo nuke, adibidez, Olatz Salvadorren Zintzilik? Adibidez. Venga, aurrea. Amestea zer ote den, galdetu zenidan zuben, ni jakingo banu bezala. Inork askatu baino lehen, sarri airean galtzen den, burbulioietako bata. Inork zapaldu ez dituen, ostadar guzti haien, kolore asko doaz ara. Eta ohartu baino lehen, norazean berriz ere, beraiekin galtzen gara.
bestea zer ote den, galdetu zenidan zupein, ni jakingo banu bezala. Guazen orain, irudiekin eta hitzekin jolas pixka bat egitera. Guazen komikien atalera. Uzta oso aberatsa izan da urtengoa, eta hori pozik egotekoa da. Guztira 6 sarito dauzkagu, eta urtero bezala, komentatzeko gurekin dugu Matxin komikigila. Hurbildu mesedez, Matxin. Bai, txaloak. Doain dirata. Hartu, Matxin. Bueno, ze zemuzko uzta, o zemuzko komikiak topatu dituzu urten? Oso anitza eta aberatsa izan da, dudik gabe, eta pozik egotekoa da nik uste dut. Lan asko behar duzu danak irakurtzeko eta denbora asko eskatzea izu edo? Tira, beti bada korapilatu iten gara batzutan, baina nahiko erraz egin dugu lan hau. Gustora, seguro gainera. Bai, oso pozgarria da lan hau egitea, bai. Oso ondo. Hasiko gara? Oso ondo. B kategorian, Zurriola ikastolatik, Oier Torres Kostas, Zakarra Ondartzan izeneko komikiarekin. Aurrera, Oier. Bueno, behonde izula, borragoma asko erabili alduzu komiki hau egiteko. Bai. Bai, eta nolako borragoma da? Handia, txikia? Ertaina. Zuk bakizu hori orain modan jarri dela, ez? Hori da zaborra biltzeko lagunei deitzea eta jendea jutea, eta orain interneten modan dagoen horietako da. Ezakizu izan zaien bultzatzailea edo hortik hartu duzun ideia? Gero eratera da hori, ezta? Osa, aurre ikusi duzu. Oso ondo, zorionak. Oso lan balita, zorionak, eseri, mesedez. Oso ondo, zorionak. C kategorian, Zurriola ikastolatik, Sara Bastida Lure nork tolestu du Pisako dorrea komikiarkin. Aurrera, Sara. Barkatu momentutxo bat, eskuliburuetan badituzue komikiak, hartu eta ireki jarraitzeko errezago izangoa. Beno, Pisako dorrea marraztu duzu, eta oso kontaketa bizia iruditu zait. Nola inspiratu zara? Pisan, pizza asko janduzu? Bai, bueno. Aurten nahi noen egin humorezko zeo zer eta bururatu zitzaidan eta hori ere, humorea eta bai. Eta kolorea, humorea eta kolorea. Ez da oso kolore politak erabili dituzu gainera. Eta sartu zeinan pizzara, dorrera? Ez, baino ingurutikan egon nintzen eta ikusi nuen eta oso polita. Eta asko okertu da urte hauetan? Bueno, bastante, ez da? Beti geratzen da berdin, baino bai beti okertua dago. Oso ondo, Sara. Zorionak. Eseri, mesedez. D kategorian, Zurriola ikastolatik, Malen Urtsegi Fernandez, Printzesaren bila komikiarekin. Aurrera, Malen. Bueno, printzetaz marraztuta idatzi duzu, printze asko ezagutzen aldituzu? Ez, bat ere ez. Bat ere ez. Ez di asistitzen da, nola zautuko ditu. Eta aporik, apoa edo igelak edo... Ez dut inoiz ikusi. Ez duzu ikusi inoiz. Eta baduzu asmorik apoak edo marrazteko? Bai, ez dakit. Noiz marraztuko duzu? Ez dakit. Gaina oso amezu polita duz, printzea doa, printzesa salbatzea berez, baina etxai bat aurkitzen du, eta etxaiak maskarak entzen duenean, printzesa da. Beraz ez du, printzak ez du zertan printzesa salbatu behar, ez da? Ez. Niri asko gustatu zain mezua. Zorionak, Malen. Zorionak.
D kategorian, Zurriola ikastolatik, Luka Argarate Gaztainaga, txakurra eta katua bezala komikiarekin. Aurrera, Luka. Txakurra eta katua. Balduzu etxean horrelakorik? Ez. Eta baduzu asmorik izateko zera, etxean txakurraren bat edo katuren bat edo bestelako maskotaren bat edo? Egia esan, ez da pentsatu. Ez duzu pentsatu. Diote, komikia ikusirik ezagutzen dituzu, ez da, katuak eta txakurrak? Bueno. Adizkidetasunari buruzko komiki bat dare, bai, ez? Etxaiak aldi berean adizkidak izan daitezkela bukaeran jartzen du. Ezin dute bizi ez elkar, ez baztertuta. Ezta? Hori gertatzen da bizitzan askotan, animaliekin eta pertsonekin ere. Hori da. Eta erabili duzu, arrotrina edo zer erabili duzu, zer tresna erabili duzu hau marrazteko? Teknikari buruz, galdetzen dizut. Ez Rotulagailu beltza. Rotulagailua, oso ongi. Oso ondo, Luka, eskerrik asko. Seri, mesedez. E kategorian, Herri Ametsa ikastolatik, Maider Rua Gual, Zoria izeneko komikiarekin. Horrela, Maider, 2013 urtean komikiarekin irabazle izan zen. 2016 urtean aipamena, 2017 eta 2018 urtean ere irabazle izan zen. Komiki honetan ikusi dut Indiako emakume bat dagoela, ez da? Egon zara inoiz Indian edo baduzu Indiako bizimoduaren berri? Hombre, Indian ez, zerbait urruti dago ara joateko, baina internet eta albistei buruz, albisten bitartez, bai, han dagoen egoera jakiteko erraz. Eta itxaropentsua da, nire ustez komiki hau, eta hori eskertzekoa da. Baduzu asmorik bideien bat egiteko? Aurten adibidez, hurrengo urtean, edo Indiara adibidez, o beste non baitera? Hombre, aurten behintzat Indiara ez, baina agian handian aizenean edo, bai, zergatik ez. Oso ondo, bajonda izula eta zorionak, Zorionak, oso lan polita beretan. Eta komikiekin bukatzeko, F kategorian, Lasaietik Jonander Alonso Ortiz Delgea, Lanak izeneko komikiarekin. Aurrera, Jonander. Jonanderrek 2011, 13, 16, 17 eta 18an komikian irabazlea izan da. Osa, veteranoa da. Erakutsi pizkat, hori da, Bueno, zaude horrela, hobeki zurarpegi ere, ikusi barbai da. Motxila benetan, handia eta astuna, nola arinduko zenuke motxila hau? Motxilan daude eskola garaian izan dako amesgaizto guztiak, batxiller, DBH eta olakoak. Ere daude kuaderno zarren zati asko, hemen kolaz bat moduko egin nuen. Zure benetako kuadernotik ateratakoa? Bai, hauek dira benetako kuadernoak, igual 3 urtez gordin nituela eta orain erabilgarriak bihurtu dira nire bizitzan, behingoz, porque, bueno, igual, apal esangulatsuenak, igual hemen iraizketa animalietan edo fisismoa eta olako ezagutza, pues, daude, bueno, nire biblioteca pixka bat momenturik galtzenak edo. Eta motxila horrek pixu asko du, ez? Pixu handia du, ez? Hemen ikusten den bezala, bueno, igual, hau, hola, ikusten da. Oso lan polita benetan, urtero bezala. Ondo, eta itxuraz zugarramurdin izan omen zara, ez da? Aurten oiaz edo baduzu gainetik pixkatza saltzea, esperientzia nolako izan da? Motxila asko ikusi dituzuan edo? Zugarramurdin egon da barkatu Urruzuno literatura egon aldian. Jarraitu. Hori da, oso ondo. Zugarramurdin esperientzia oso ona izan nun, uste baino hobeagoa, osea, pasa bat izan zen. Bueno, Jolandak ere badaki egon zela, hemen dagoen, bai.
Eta hori, esperientzia polita. Eta errepikatzeko modukoa, talde jatorra, bai. Ia, gero zozketa egingo dugu, agian, ez dakigu zein tokatuko zaion. Oso ondo, Jonander, eskerrik asko. Hori, eskerrik asko, venga. Eta, Makin, eskerrik asko zuri ere, mikro hartuko izut, mila esker. Bueno, honekin bokatu dugu komikien sariekin, eta ipuinen txanda da orain. Ipuinaren saian 4 saritu dauzkagu. B kategorian, Lasaietik, Lierni Riezu Aiala, hitz egiten zekien labea ipuinarekin. Aurrera, Lierni. Bazen behin, Lore izeneko neska bat, asko gustatzen zitzaion janaria prestatzea, pastelak, pizzak eta pila bat gauza gehiago. Baina noski, Lore oraindik oso txikia zen berak bakarrik gauzak prestatzeko. Horregatik dena bere amarekin egiten zuen. Egun batean bere ama eta bera janaria egiten ari zirela amaren telefonoa entzun zen. Ama hartzera joan zenean, Lorek zerbait entzun zuen labean. Bere imaginazioa izango zela pentsatu zuen. Baina ez zen itxaroten gelditu. Labe guztia begiratu zuen, baina ez zuen ezer ikusi. Ama berriro itzuli zen eta janaria prestatzen jarraitu zuten, baina Lorek labearen susmo handia zeukan. Egun batean Lore etxean bakarrik gelditu zen, eta jolasten zegoela labeaz gogoratu zen. Sukaldera joan zen eta janaria prestatzen hasi zen, baina berak ez zekien bakarrik prestatzen. Ondo, Lierni, torri. Lierniren labea magikoa da, ezta? Eta bakarrik sukaldatzen du. Zergatik buratu zaizu horri buruz idaztea? Jarri mikroa, mesedez. Eske, nirakaslea esan zigun egiteko, eta ni ez nekien zer egin. Eta, orduan, bururatu zitzaizun hori, ez? Oso ideia polita edukizan duen eta oso ondo idatzita gainera. Zorionak, Lierni, aurrera. C kategorian, Lasaie San Luisetik, Lander Arozena Michelena, Dorremi lagunen abenturak ipuinarekin. Aurrera, Lander. Hau dena niko 23 urte nituenean gertatu zen, duela egun batzuk. 2 metro eta 10 neurtzen nuen, bizarra eta bibote puntu batzuk nituen justu ateratzen hasitakoak. Azken markako moto on bat nuen, momentuan hoberena. Txaketa on bat, galtze erdiautzi batzuk eta eguzkitako betaurreko batzuk eramaten nituen jarrita. Astero joaten nintzen gimnasiora, nire besoetako muskuluak, nire eta izar zeintzera, bestela galdu egingo ziren azkenean. Nire lagun Remigio eta biok oso antzekoak ginen. Bera ezen ni bezain azkarra, ni bera baina altuagoan nintzen. Esaten nion guztia betetzen zuen eta gaina tipo guai bat zen, benetan lagun ona. Bere motorra buruezur bat zuen markotuta gasolinaren deposituan, eta baita sugar batzuk ere. Haze barea zuta Remigio, ez? Zekiston lan luzein dezu, asko kostatu zaizu? Bai. Denbora asko, idazten? Eta zuzentzen eta horri idazten? Ia. Eserita denbora asko, orduan. Landerri eserita goteatzaio gehiagi gustatzen, ni bere antzerki handerino izan itzen, eta hori badakit, ez da? Oso ondo, Lander, oso lan polita, zorionak. Venga, aurrera. D kategorian Arantzazuko amatik, Beñat Otaegi Arratibel, Loitz eta Arranoaren hegalak ipuinarekin. Aurrera. Arresiaren atzealdean. Loitz dut izena, eta Iruña erdigunean bizi naiz nire ama eta aizparekin. Gure herria gogoko dut, bertako kale estuak eta giro xarmangarria. Hala ere, badago gogoko ez dudan zerbait.
hiri enguratzen duen arresia hain justu ere. Umeok eta emakumeok ezin izaten dugu zeharkatu, eta gure aita bezalako gizonek zeharkatzen badute ez dira inoiz itzultzen. Aitzitik, bada zerbait arresitik gustatzen zaidana. Izugarri handia da, eta eskutaleko asko ditu. Lagunekin eskutaketetan jolasteko leko izugarria da, eta arresiaren gainetik biste izugarriak daude. Oso ondo, Beñat. Beñat, zure idatziak beste garai batera bezala eraman ninduen, zertan inspiratu zinan? Bueno, ez nez oso ondo goatzen, baina goatzen izena idatzi, baina asteburu bat lehenago, junginan Iruñara, dara kokatzen lekua, eta hortikan hartu nitu ideia batzuk, eta nola klasean komentatu ziguten lehiaketa hau zegoela, idazten hasi nintzen. Asteburu pasa batek ekarri zizun hau burura. Hoi da. Bueno, oso ondo, zorionak, solan polita. Eta ipuinekin bukatzeko, kategorian, Santo Tomas Lizeotik, Malen Izeta Egizabal, badago izeneko ipuinarekin. Horrela, Malen. Malenek lekurtean ere irabazi zuen, eta bere aizpak Leirek 2016an ere irabazlea izan zen ipuinan. Horrela. 2017 urtean ateratako irudi handiek betetzen zituzten gelartako horma guztiak. Ospitalea ezen beste leku batean zegoela sentiarazteko asmoz ziur asko. Dagoeneko berea ezen munduari begira gelditu zen. Bera txikia zeneko bizimodua ikus baitzezaken hormetako irudieietan. Irudiak soilik baziren ere, erraz entzun zitezkeen bertan agertzen ziren eta gaur egun entzun ez daitezkeen umenalgarak eta elkarrizketak. Irudiak soilik baziren ere, erraz transmititu zezaketen egun desagertua dagoen zoriontasuna. Irudiak baziren ere, denak egungoa baino behaz irudien. Baina zu ate hartatik sartzean, bere pentsamenduetatik atera zenuen. Erditzeko puntuan zegoen emakumearen haserre oihuak eragintzen dituen. Lehenengo momentutik aditzera eman zuen emakumeak ezintuela ebakuntza gela nahi. Dena den, zuk, besten aginduak zorroz bete zenituen berriro ere. Gorroto zaitut, isildu zaitez, eta zure erruz negar egiteko gairez data bezalako adierazpenak detektatu zenituen zure sentxoren bitartez. Malenek oso ondo idazten du. Nik ezakit lehiaketa eta aparte idazteko ohitura daukazu, etxian, idazten dituzu gauzak eta horrela? Bai, asko gustatzen zait idaztea eta disfrutatu egiten dut. Bueno, osak, baduzu hor pilatuta, badituzu pilatuta ipuin gehiago, ezta? Bai. Urren urtean, beraz, aurkeztuko zara berriro? Bai. Bueno, ia ba, elkar ikusten dugu berriro. Zorionak, Malen. Horrela. Hortik entzun du, nunbait, norbaitek esan dit, Ainara Ortegak diska berria atera behar duela edo prestatzen ari da, ez? Eta nik diska horren kanta baten izenburua badakit, ez arraza baino da. Ezerrez, paper platan bilduta, hola da? Entzun dezakegu? Horrela. Denda txiki bat bazan, dena zanan txiki. Kontzeptuak erosteko, antxe beste inun baino hobeto. Artista alternatibo bati, oparitzeko proiektu baten bila joan nintzen nien. Saltze alde zute modako kontzepturik, kiloterdi kontzeptu nekezen ez bi. Badauzkat bi trauma gerra ondorengo familien amets gaiztoen zaku horretan. Menpekotasunen kaxandian, teknologia berriak aurre iritzi zaharrak. Lau sudur gorri bederatzi ego 11 premia hautsitako 101 bihotz. Hauri bai, surrealismoa fikziozko komedia zitala hoiek egunkarian dituzu doainik. Jaia baino en plan errombo baten oi hartzuna, isiltasunaren sinergia, edo ezote daukazu, abadakit pintxo jator baten psikologia. Kafe utxa baino utxagoa, aldaukazu kaferik gabeko kafe utxa.
Bajarriaztu utxutxik dagon apaletik. Ez errere ez papel platan bilduta. Bondora bumbirarurirarun, boron bondore bubirindarum. Borul dirurerum, barorum, borirarum, Bobridum bubaru babubidum bum buba bum buba hubi uba shubi uba o Jahum buba huba bu huiba huba eyaro shoba huba baba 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 Surrealismoa fikziozko komedia zitala oiek egunkarian dituzu doainik edo kontzeptuak, sinergiak, inspirazio iturriak zulo beltz batean bilatuko nukenik Kosmosaren ondoan palangana baten erdian horri izango jun serergiak pilaka jainkuan izenian eraman ezazu favorez ez zertxore ez papel platan bilduta Txapela kentzet, Lehiaketa honek helburu asko ditu. Sortzeko gaitasuna, lankidetza eta errespetua sustatzea. Mundua ulertu eta adierazteko zuen bide propioak aurkitzea. Eta bide guzti horiek euskaraz egin ahal izatea. Eta orain gogoratu nahi dizuet, 19 irabazleekin batera 43 aipamen berezi ditugula. 43 horiek ere diploma eta liburu bana jasoko dituzue saioaren bukaeran. Eta zerrenda irakurtzeko, Ana Malagon eta Ignacio lagunduko dizkigu. Aurrera, mesedez. Uxue Abad Pérez de Albeniz. Julen Abal Garate. Markel Aburuza Alduntzin. Jonander Alonso Ortiz Delgea. Luka Argarate Gaztañaga. Lander Arocena Michelena. Maia Arriet Arrazola. Martín Arcelus Ormaetxea. Uxue Auzmendi Agirrebengoa. Jon Auzmendi del Valle del Ersundi. Olaia Barriuso Aizpurua. Sara Bastida Lure. Leire Calatayud Iraeta. Eden Rose Darnell. Yagoba de Albillo Seizagirre. Aizea Eguren Andonegi. June Esnal Altzugaray. Izaro Etxarri Morzillo. Ayora Etxeburua Maiztegi. Magi Ezkurdia Apestegia. Iker Garin Etxeberria. Iker Garmendia Urresti. Alaia Garro Gartemendia. Amaia Gil Martín. Unai Gurrutxaga Iturbe. Nicolás Ibarburu Zueskun. Ane Iparragirre González. June Irureta Gereño. Maitane Iturrioz Rezola. Malen Izeta Egizabal. Xavier López Aguilera. Ibai López Alaña. Xavier Manterola Liceaga. Oyer Martínez Benítez. Julen Martínez Gómez. Mikel Martínez Pérez. Nayara Millán Velasco. Maggi Muruzabal Gil. Izaro Lasagasti Martínez. Xavier Ormazabal Iñurrategi. Irati Oskoz Egiguren. Beñat Otaegi Arratibel. Ekaen Oyarzabal Basurto. Gorka Pelaz Rosa. Olivia Pérez de Blas. Josu Remírez Muñoz. Lierni Irriezu Ayala. Maggi Rollán Goikoetxea. Maider Rúa Gual. June Sanz Villoria. Irati Segade Bañeza. Leire Sutil Apillanez. Oyer Torres Costas. Nayara Udakiola Agirrebengoa. Uxue Udakiola Agirrebengoa. Izaro Urkiola Jauregi. Malen Urtsegi Fernández. Katisha Zabala Vicente. Intza Zabalo Ezkurra. Erika Zamakola Etxeberria. Eta Auria Zugasti Bakero. Eskerrik asko, Ana eta Ignacio. Zorionak aipatu ere, ze irabazi ez badut ere, bere lanak oso baloratuak izan dira. Eta bertsoekin jarraituko dugu orain. Bertsoen alorrean 2 saritu dauzkagu. Bertsoetan epaimaikide izan den Beñat Gaztelumendi gurekin dugu. Beñat, hurbilduko zara, mesedez? Eta konta iguzu pixka da, itxalo, mesedez.
Konta eguzu pixkat zemuzko bertsuak topatu dituzun, edo... Bueno, urtero bezala aurten ere maila handiko lanak izan dira, eta bereziki nik azpimarratuko nuke adin hauetan ze gaitasun daukaten gaztetxoek bizitzan dauden leku hortatik sortzeko eta beraien inguruko mundu horri buruz bertsoak idazteko. Bai. Oso ondo, hasiko gara. C kategorian, Zurriola ikastolatik, June Sant Biloria, errege eguna izeneko bertsoarekin. Aurrera, June. Errege eguna da, hori zala parta, errege pila ikusi ematen dut harta. Opila moztu deta, koska bat botata, hortzak buskatu ditut, hau bai dela marka. Ez nere hortz maitea, apurtu egin zait, dentistara joan beharko, naiz ni gaur nolabait. Autobusa hartuta, aurkitu dut norbait, berak eramango nau, dentistara nonbait. Dentistara iritsi naiz ni dago neko, kontxutara sartzeko hilara beteko. 2 ordu geroago hor nago sartzeko, azkenean konpondu didate betiko. Gaundo, June. Eta D kategorian, Arantzazuko ama ikastetxetik, Ane Iparragirre González aurrera noa bertsoarekin. Ametsa dara bilkit bueltaka, ez naizazeko gai. Ama galdetzen diz gai honetaz, eta ez nauzen lasai. Nonbait ez du onartzen berari, ez dio dala esan nahi. Ze lesbianak ez ditut onartzen, etxan eseten dit noiz nahi. Jada 2 aste igaro dira, ez dut entzun bere hitza. Bibegietan islatzen zaio, izugarrizko ekaitza. Oroimenak dauden itxasoan, nahi nuke egin arrantza. Ea horrela aurkitzen dudan, amaren ganako giltza. Laguntxo batek erakutsi dit, ez naizela raroa. Homosexualak gizarte hontan, omen gara mordoa. Jendeari kasurik ez egin eta estali zuloa. Egunako gazen bezalaxe, ni ere aurrera noa. Ane. Eskerrik asko, Ane. Beñat, hemen zaitugula, eskainiko diguzu bertso bat, ezta? Aurrera. Asteko ta behin nahi zintuzketet, hemen zorion du denak. Meritu latza baitu izatez, sorgintzan aritu denak. Bide ederrak gertatu bitez, zuen arkatzta lumenak. Egin zalantza bilatu ertzak, baztertu bide zuzenak. Zuek sortuko zaituztelako, zuek sortzen duzuena. Eskerrik asko, Beñat. Eta orain, mikroipuinen atala dator. Aurten 54 lan jaso dira. Mikroipuinak izenak berak dioen bezala ipuin motzak dira, txikiari
txikiak neurriari dagokionez, baina besteak bezain handiak edukiari eta sentimenduei dagokienez. Aurten 3 saritu ditugu. E kategorian, Axular Lizeotik, Olivia Pérez de Blas opariak izeneko mikroipuinarekin. Aurrera, Olivia. Olentzero eguna zen, urtero bezala oean negoen ea olentzero entzuten nuen. Hor negoen ni, buelta eta buelta, begiak irekiak mantetzeko esfortzu handia egiten. Bat batean soinu handi bat entzun nuen, oetik salta handi bat egin eta salera joan nintzen korrika. Olentzero karbolazioan utzateko opariak ikustera. Bai, eskatutako bakero pistolak antzeuden, eta baita nire ama eta aitaren gorpuak ere. Halo. Momentu bat. Jarri mikroan. Kaineritua da zurea, bukaera, Gorra. Bakero pistola hori ez egin nondik atean. Lehenengo aldia da, idatzi ezula? Aurkezte zarela lehiaketara? Eta idazteko ohiturari baduzu? Ez. Ez, Osa, oso ondo, lehenengo aldian, nik komentatuko nizuke idazten jarraitzeko, ze oso ondo egiten duzu, eta aprobetxatu behar da, doai hori, zorionak, aurrera. E kategorian, Axular Lizeotik, Julen Abal Garate, argi urdina mikroipuinarekin. Aurrera, Julen. Oraindik urduri jartzen nintzen argi urdina ikustean. Dardarka hasten nintzen polizia kotxe bat nire aurretik pasatzen zenean, eta ondoren nire burua lasaitu egiten nuen pentsatuz. Herritar bat gehiago naiz urrengo biktimaren bila. Julen, zaila izan da kontatu nahi zenuen guztia horren hitz gutxitan kontatzea? Ez. Ez, hasieratik atera zitzaizun horrela edo moztu berri izan zen du mikroipuinan bihurtzeko edo hasieratik sortu zenuen? Hasieratik. Osak, ideia argi zenuen, ezta? Bai. Zorionak. Seri, mesedez. Eta F kategorian, Santo Tomas Lizeotik, Maili Muruzabal Gil irakurleari izeneko mikroipuinarekin. Aurrera, Maili. Irakurleari, gutuna dagoeneko eskuartean duzunez, ondorengo pausua jarrai ditzazula gomendatzen dizut, zure onerako. 1. Jarraitu irakurtzen. 2. Ez ezazu inolako laguntzarik eskatu. 3. Irakurtzen bukatzean, ez ezazu gutuna suntsitu. Justizia baiitza arraroa. Guztiok ezagutzen dugu, baina batzuk ihes egiten saiatzen dira. Urak ezingo dizu zikingeria kendu. Zikindua zaude eta gertukoak zikintzen gaituzu. Sekulan ez zara damutzen, ezagutzen zaitut. Txoriak zanpatzea gustuko duzu, nirekin egin zenuen eta errepikatuko duzu, orain arte. Itzulezina da denbora, honezkero sugea zure barruan dago. Zure eskuetan duzuna izango da hilko zaituena. Infernuan ikusiko dugu elkar, ez da zerurik zuretzat. Amaieran ez duzu lortu nigandik ihes egitea. Maili, zertan inspiratu zara hau idazteko? Egia esan, liburu bat irakurri behar nuen, bigarren ebaluaziorako, eta hilketa bati buruzkoa zen. Bale. Eta horrek, pixkat inspirazioa. Liburu hortan hartu zen da inspirazioa. Bai, eta aparte lagun batek esan zian... Horti dago laguna, ez? Bai, markatu. Berak esan zian gutxi gara bera ze ideia zekan, gutun bat idazterakoa, beste gai bati buruzkoa, eta, barkatu baina pixkako egiten dion ideia. Bueno, ondo dago, inspiratu zinen bere ideian. Bere ideian. Hori homenaje bada ez da. Eta berari esker igual, pixkat. Omon ordu, onbiona da pixka saria, Bale, baskerrik asko, Maili, mila esker, zorionak. Eta hemen bukatu dugu aurtengo sariekin, baina orain beste kontutxo bat aipatu nahi dizuegu. Azken 3 urteetan, E eta F kategorikoei
Urruzuno literatura egonaldian parte hartzeko aukera eman zaie. Lehen urtean Zugarramurdin izan zen, Jon Anderrek aipatu den bezala, eta aurten ere Zugarramurdin izango da. Eta orain, Jolandaren laguntza beharko dut, pixkat esplikatzeko, ze bera hauten da egonaldi horretan. Aurrera, Jolanda, mesedez. Konta eguzu, mesedez. Bueno, ni bakarrik egun baten egoten naiz, Bueno, baina Eta urten oraindik ez diate gonbidapenik egin. Gonbidatu, Jolanda. Hortxandaka egoten garelako. Bueno, aste oso bat egoten dira gazteak, eta hor, aste hortan elkarrezagutzeaz aparte, idatzi egiten dute, irakurri, bidaiatxon batzuk ere egiten dituzte. Ni egun baten juten naiz, bai? Eta nik egiten dudana da, pixkat alegintzen naiz sortzen, sormen hain da hitz handia eta hainbeste erabilia, askotan sortzeko behar duguna da beste gauza guztiak kendu, hau da, beste estimulu guztiak kendu, haintxe jarri, nik abia puntu bat ematen diet, bertzotan bezalaxe, eta denbora laburretan idatzi egiten dute. Konturatzen dira, lehenengo momentuan, zein behar da, baina gero, hasten direnean, askotan zaten diete, kriz-krasekin egiten dugu, hasi kriz-kras bukatu. Da, kriz-krasa luzatzen egoten naiz, horria bete egiten dute, ez da. Alegia, askotan, iruditzen zaigu, eman egin behar dugula informazioa, eta sortzeko askotan egin behar duguna da, ateak itxi, elkarrekin egon, idatzi, irakurri, idatzi duguna, elkar berotu, elkar elikatu, eta nahiko. Alegintzen naiz, bultzatzen idazketaren bitartez, da elkar entzutearen bitartez, aberatza garela berez, jaiotzen garenean gurekin datorrelako irudimena, zentzumenak ditugula, beraz, ez dugula besterik ezer behar. Ekin. Sartu egiten zaigu informazioa, baina astu egiten zaigu askotan horrekin zer egin behar dugu. Orduan, tailer hortan egiten duguna da, gure galbaetik pasatu hainbat urtetan, zeuek ere urtea dazkate, jasotako informazioa eta galbae hortatik pasatuta gero, idatziz jarri norberak esan nahi duena. Horregatik gero berotzen dira, eta askotan harritu ere askotan idazten dugulako edo idatziz joaten garelako gauzak deskubritzen. Eta hori izaten da, momenturik politena. Deskubritzen dugunean, Jesus, nondik atera dau. Hoxe egiten dugu. Eskerrik asko, esplikatzeagatik. Eta oin lagunduko izu, laguntza eskatuko izut, urren urteko edo urtengo partaideak aukeratzeko. Zozketa ingo dugu, liburu honetan hemen daude denen izenak, eta orduan zuk 5 hartuko dituzu, eta horiek izango dira aurtengo partaideak. Baten hemen balin badago, itxoin, eta 5 izenak esan eta gero, hurbildu argazkitxo bat egiteko, bale? Aurrera. 1, 2, 3, 4, 5. Irakurri izenak, mesedez. Ia. Eta horreko gabe irakurtzeko modukoa dira, ondo. López Aguilera Xavier. Usandizaga eskolakoa. Garro Ugarte Mendia Alaia, Lasailekoa. Aguruza Alduntzin Markel, Lasailekoa hau ere. Alonso Ortiz de Elgea Jonander, Lasaile berriro, Jonander. Eta Zubiri Manteotik Esnal Alzugarai June. Baten hemen baldin badago, hurbildu mesedez. Jonander, badakigu zaudela, hurbildu. Beste den eskatxo bat. Zurekin argazkitxo bat hemen egingo dute Jolanda mesedez. Hortxe aurrean jarri. Jolandarekin argazkitxo bat egiteko. Eta mutiko hori ere bai. Jarri hortxe. Jarri mentxe Jolandarekin. Hortxe, Jolandarekin argazkitxo bat egingo izkiz. Listo, zorionak. Zorionak. Eskerrik asko Jolanda. Jarri, mentxo itziko ditut, geroako.
Mila esker. Eta, orain bai, hemen amaitzen da, 30. Koldo Mitxelena sari banaketa ekitaldia. Zorionak bihotzez irabazleei, eskerrak parte hartu duten haur eta gaztei, eta baita ere, irakasle eta ikastetxe guztiei ere. Oinarriak zabaltzen eta ikasleek parte hardezaten egindako lanagatik. Sariak orain jasoko dituzue bukaeran horratzean, epaimaikideak amango izkizuete, horratzean dauden mai horietan. Baina aurretik, nik orain habanera bat entzungo nuke. Bai, posible da? Jo, eskatuta bete, eskerrik asko. Jarri lehen bezala, mesedez. Bi argazki egingo ditugu, bat hemen eta beste bat kanpoan eguraldion aprobetxatuz. Jarri zaitezte, posizioan, eta epaimaikideak ere, mesedez. Jarri zaitezte agian atzean, eta Euskara zinegotzei tartea egingo diogu hemen erdia. Bueno, gero, bale, lehenengo beraien. Bale, epaimaikideak, eta gero zuen. Bale. Egin emet, apurru behar dut, jarri erdian bestela zuen.